Bueno, gure bigarren islaria ezagutzen duzue, Aritz Azurmendi, berak egin du, Azurmendiri buruzko lehenengo tesia, udaran aurkeztu zuen, eta gurekin ere aritu da JK lanean kongresu honen antolaketan. Eta ez dakit da momentu egokiena, baina bai aipatu ez da parte hartzaile bat bakarrik izan, baizik eta parte hartzaileon buru, esango nuke. Así que kongresua berari esker ere hortxe daukagu. Eskerrik asko Aritz eta nahi dezunean. Bueno, lorea jaso ditut danez, eitzuli ere ingo ditut. Hemen lanean haitu diren guztiei eskerrik asko, eta ni izan naiz, baina beste izen askore egon dia horratzean. Eta eskertu behar dio talaitzi ere, bat proposatu nion mezu zail hori ekarri izana, eta bestea, ia hitzaldia kokatzen hartu behar nuen lanak kendu izana, ze egin dituzun galdera horietatik ekarri dut nire gaurko gogoeta laburra. Erreparo pixka bat ematen zidan, errexena izan zitekelako nire tesiari buruz hitz egitea, denek esperoko zuten bezala, baina abiatu naiz tesia egiten ari nintzen urteetan bildutako gogoetez edo. Eta justu, abia puntua kokatzeko anekdota alaitzek ematen dit. Duela 4 urte, 5, ni ikerketan hasi berrian nintzela hemen emantzuelako hitzaldi bat, eta hitzaldi hartan kontatzen zuelako Txillardegi Parisen bizi zenean, nola Sartre asko irakurtzen zuen, bazekien gutxi gora bera nondik ibiltzen zen, non bizi zen, eta beti erreparo dudan egoten zela aurkeztu bere burua Sartre edo ez, edo. Eta alaitzek berak esaten zuen zuzenduko nago, alazpada, berak ere antzeko bizipena zeukala Txillardegirekin ikerketan hasi zenean. Eta duela 5 urte, edo 4, edo direnak direla, nik egoera berdina bizi nuen, gutxi gora bera Joxe Azurmendirekin. Eta anekdota bat eman dezake, baina esango nuke zerbaiten zantzua badela. Nik konturatu nintzen hor eten bat zegoela, eta 3 egun hauetan kongresuan jende askorekin hitz egiteko aukera izan dut, eta ia gehienekin eten hori berritu zait. Gehientsuenak Azurmendirekin edo bere belaunaldi kideekin harreman pertsonala daukazue edo zeukaten, edo irakasle izan ziren, edo behintzat Azurmendi aktiboago zen egunerokotasunean, egunkarietan, nik ezagutu dudana baino. Nik Joxe Azurmendiri Joxe oso berandu deitu diot. Konfiantza hori oso berandu hartu dut beraekin. Hau ez da kexa bat, konstatazio bat da. Gerora oso ondo hartu nau eta biziki eskertzen diot hori. Baina hor ikusten dut egoera berri bat sortzen ari litekela. Gutxi gora bera, ni naiz lehenengo promozioa Joxe Azurmendi irakasle izan ez duena filosofian. Eta nigandik ondoren datozenek ere seguruna konpartituko dute hau, Azurmendiren gana obratik gerturatu gara batez ere. Eta hor uste dut badagoela buelta bat. Orduan, abia puntu hortatik, pixka bat alaitzek proposatu dituen galdereetan nire burua kokatuz, tesia egiten nuen bitartean bildu ditudan zenbait gogoeta edo. Hortik izenburua Azurmendiren ikertzaile baten pakeak eta gerrak. Lehenengo bakea, hasteko, izan da nik topatu dudan komunitate bat,
besoak zabalik hartu nauena, eta benetan tesia den lan bakarti gora beratxu eta askotan gogor hori ikaragarri leuntzen duena. Eta, hau eskertu behar dut, baina batez ere eskatu behar dizuet, gero etorriko direnei beste hainbeste egiteko, ze komunitate honek ematen dizu sekulako babesa, zure burua zalantzan jartzen hasten zarenean ere. Gero esplikatuko dut nondik etor daitezken zalantza horien gakoak. Baina, adibideak jartzean Azurmendi zaleak ziren askok animatzen induten eta hori neurri batean espero nezaken, Paulo Agirre Baltzatik tesia irakurri zuen bukatu eta hurrengo astebetean, eta notak eginda etorri zitzaidan, defentsa baino lehen, horrek ematen duen segurtasunarekin defentsara joateko, baina baita ere, bereziki Azurmendi zale ez ziren horiek ere, transmititzen zidaten mezua zen, zerbait garrantzitsua zela egiten ari ginena. Beraz, hau zaindu eta areagotu behar da, gerora etorriko diren ikertzaile eta ikertzaile tesia egin edo ez, hoientzat. Sare handi hori nabaritu dudan bezala, hor ikusi dut arrisku posibleren bat. Eta hau da, lehenengo gerra aipatu nahi duena terminologia hartu ironikoki. Pertsonalki ez dut gerra hau asko borrokatu behar izan, edo ia behin ere ez, baina oharra jarri nahi nuen. Ze lehen esan dudan etendura horretatik, asko harreman pertsonala izan da Azurmendirekin, eta ikertzaile gazteagoak harreman obratik gerturatuta hor sortu daiteke bizipenen teinka bat. Eta teinka horretan sartzean nik errebeindikatu nahi dut eta behar dut ikertzailearen autonomia. Ikertzaileak izan behar du, teinka horiek bere ikerketan txertatzeko askatasuna. Nik uste ulertzen dela ez. Eta honekin lotuta, hau ere zalantza erreparo ematen zidan, baina ekarri egin dut, ze bakit Euskal Herria txikia dela eta 1000 klasetako borrokak eta etiketak eta egon direla, eta divertigarriak egiten zitzaizkidan tesi bitartean polemikak eta lagun ez zirenen arteko tirabirak eta irakurtzea, baina ikertzaileak ezin du leialtasun sokatira batean egon. Berriro utzi behartzaio ikertzaileari eta utzi behartzaio datorren belaunaldi horri bere erara interpretatzen borrokatxo horiek eta beraiek nahi duten garrantzia aitortzen. Azurmendik Orixeri buruzko libururen batean buruz ari naiz eta ez dut denborarik izan zita bilatzeko, baina esaten du, gu hemen ari gara hainbeste tirabira Orixeren kontra eta Orixeren alde eta nik uste hurrengo belaunaldiek holako hausturak adina segidak ikusiko dituztela gure artean. Eta oso jarrera ona iruditzen zait hori, ze belaunaldi bakoitzak baditu nahiko haustura bere baitan zaharrak ere datzeko. Baina horrek ez du esan nahi, bizkarrean kolpetxoak eman da animoak eman eta horretan utzi behar denik ikertzailea, eta hau izango da ekarriko dudan bigarren bakea, ze nik tesian zerbait gozatu baldin banuen, 5-6 elkarrizketa egin izana da. Jende desberdinari, batzuk Azurmendiren hurbilekoak, besteak ez zainbeste, bateren bat izena justuan ezagutzen zuena, baina guztiek eman diate, ni bestela iritsiko nintzen, edo berriro
gure belaunaldia bestela iritsiko ez den bizipenen berri. Eta konturatuta nago horrek erreparoa ematen diela batzuei, batzuek ez dute baloratzen bizi dutena kontatzeko modukoa denik ere, eta hor seguruna alaitzek planteatutako gako desente egongo dira atzean, baina gogoratzen naiz Stefan Zweig irakurri niola bere memoriak justifikatzen, berak berez ez lukela bere burua bere bizipena kontatzeko, memoria kontatzeko asmo berezirik, baina bizi izan zuen periodo historikoa kontutan hartuta eta bizitako gorabehera historikoa kontutan hartuta, bere buruari legitimidade hori aitortzen ziola, ez? Bi mundu gerra eta bar kontatuta. Eta oain biloba paperean jarriko naiz eta frankismoa eta euskara batua, euskararen normalizazioa, kulturaren eraberritzea hainbeste borroka egin, ez dira bi mundu gerra, baina zer kontatua izango dutzue, ziurrenik bienan jaio gabe ere. Transmisio horren garrantzia handia da, ikaragarria da, eta gainera gu ere, edo belaunaldi berriagoak ere, horren gogoetan lanean ari gara, batzuk ari dira ikertzaile gazteen artean, eta gaurko alaitzen galderak itu-ituan jotzen dute hori ez. Orduan, ia eskatu behar dizuet memoriak idazteko, hasteko gauza kontatzen, eta aldala ez gordetzeko ezer, ze beste batzuek, beste herri edo kultura batzuetan pelikulak eta ez dakitzen bat gauza ia berez sortzeko adina aurrekontu dute, eta gu gabiltz mobileko grabadorarekin ia nun lapurtuko bizipenak. Ezin dugu gure burua engainatu, eta hau da ekarriko duan azkeneko gerra, ez gaude normalizatuta, eta hori gogoratzen dizu unibertsitatean ia egunerokoak. Jende asko dago laguntzeko prest, bai unibertsitatean edozein lanpostu, edozein perfiletakoak, handik kanpo ere bai, baina unibertsitatearen eta batez ere akademiaren inertzia ez da gure alde. Gaurkoz oraindik euskarazko ikerketa salbuespena da. Salbuespena da euskal pentsamenduari buruzko interesa piztea, ze salbuespena da graduetan euskal pentsamendua ikustea. Eta salbuespena da interes hori garatzeko bideak topatzea akademian baitan. Tesia bera, hitz egin ezake ordu erdi. Tesi bat euskeraz, euskal gaiez egiteak dauzkan gerrez. Besteak beste topatu behar duzulako zuzendari bat, ondo gidatuko zaituena, baina euskal pentsamenduan aditua izango dena, eta kurrikulum ona daukana, eta kurrikulum ona izateko euskal pentsamenduaren ikerketa alde batera utzi behar izan duena, bestela ez diolako errekonozitzen. Zuk publikatu behar dituzu gauzak, ze akademian publikatu egin behar da, eta inpaktua izan behar dute publikazio horrek, baina inpaktua izan behar dute mundu mailan, plano unibertsalean, eta plano unibertsalean euskara ez dago. Eta euskal gaiak ere nekez daude, sartu behar dituzu zeharka, nazionalismoari buruzko gaietan errex, pentsatzen du literaturgintzan ere nahiko errex, baina filosofian nahiko lanekin. Nik hau dana ez detekarri zuei pena kontatzeko, edo zuekin hemen negarra egiteko batera, baina nik uste dut honek jartze gaitula
perspektiba honean katedrak dituen lanentzako. Katedrak sortu behar du egitura bat, bideratuko duena dauzkagun kezkak, dauzkagun auziak lantzea, ez dadin izan kalterako, inork ikerketara dedikatu behar badu. Eta gainera, ikerketa horrek balioa eduki dezan gure testuingururako eta errekonozimendua izan dezan gure testuinguruan. Eta testuinguru hortatik iritsi gaitezen unibertsitate mailara. Hau da, ezin dira kontrajarrita topatu euskal gaiak ikertzea eta nazioarte mailan unibertsitatean jardutea. Bestela beti egongo gara akademiako errebaletara kondenatuta eta inoiz ez gara normalizatuko. Orduan, egiteko guzti hau, ikaragarria da, erraldoia da, beti sortzen dira auzi berriak. Nik tesi defentsan sartu nahi izan nuen, eta aurrera begira eta zer egin behar genuke eta halako zerrenda bat, eta Joseba Agirre Azkuenagak bista honez esan zidan, ez hasi horretan, ze ez zara denbora sartuko. Eta kendu egin nuen. Baina, nik uste Azurmendiren obrara mugatuz, atzoko egunak ematen duela egin daitekeenaren, horratzean dagoen potentzialaren lagin bat. Eta, bigarrena transmisioari buruzko kezka zen, hau da, bat Azurmendiren obran sakontzea bere baitan, eta bestea Azurmendiren belaunaldi horretan egon diren harremanak, goraberak sakondu eta ezagutaraztea, eta hor denbora luzatu behar nuen, baina alaitze jarri du nahikoa puntu, beraz pasako dut, ze gakoa hortxe dago. Nola egin behar dugu lan hauek, belaunaldi honen lanak, etorkizunean zentzua izan dezan, elementu historiko izateaz aparte. Orduan, ikaragarrizko lan pila dago, eta horri ikertzaile solte batzuk egon dira, orain arte, aurrekari asko Iñakik aurkeztu nahu lehenengo tesigile bezala, Azurmendiri buruzkoa, baina Azurmendia aztertu dutenak aurretik egon dira, eta bidegile horiek badaude, gero ere etorriko lirateke ziurrenik soltean, baina honek salto bat emango badu, hemen behar da, egitura sendo bat, iraungo duena, bista jarri eta mantenduko duena etorkizunera, auzi hauek zainduko dituena, eta berme bat behar du, hau ezpai da, honen emaitzak ezpai dira goizetik gauera ateratzen, eta arnas luzeko lana baita. Orduan zer egina badago, nork egina ere badago, ze hemen aldarrikatu nahi dut berriro atzoko ikertzaile gazteen 2 mailak, atzo egon ez ziren beste zenbait ikertzaile gazteren lana, tesia egiten nuen bitartean entzun dudalako gazteak ez dira interesatzen hauetaz, ez da lehen bai, baina orain oso jetxita gaude eta nahiko nekagarria da hori. Eta nik esaten dut, zailtasun badaudela gazte horiek. Naiz eta gutxi eta gaizki hitz egiten zaien euskal pentsamenduaz. Eta susmoa daukadala, garai bateko gazte militante eta dana egiten zuten horiek 21. mende gatzilo hontan gure antza handia izango zutela. Ordukoak hainbeste ez ziren izango eta gaurkoak hain gutxi ere ez gara izango. Eta esango nuke pika gutxia horrekin agian, baina gauzak mugitzen direla gaur egun ere.
Orduan, zer egina badago, nork egina ere badago, eta premia larriena da nondik egina egonkortzea, indartzea, eta horri heldu beharko zaio. Hemen daukagun komunitatea hazi eta iraunarazi egin beharko da. Zailtasuna gainditzeko bidean jarri, euskal pentsamendua eta euskarazko ikerketa beharrezkoa dela lehenengo sinestu eta gero errekonozimendua eman, errealki eman, ez hitzez. Atzo Ibai Iztueta aipatzen zuen subjektu pensante hau benetan ahaldundu, eta jakina da hortako norma gaur-gaurkoz ez dagoela gure alde, eta bide erraz eta laurik ez dagoela gure parean. Baina, noiztik sortzen dira urjauziak malkarri gabeko lekuetan, ez da?